itsasontzietan egoten diren belak igotzeko soketatik, horiek dira trisak. Batzutan belak igotzea izaten dalako, abia puntu bat, bide bat egiteko, ez? Eta baita ere, badago hor esaldi bat, portuetan erabiltzen dana, eta izaten da, trisak listo euki. Eta izaten da, hori adi egoteko edo zerbait gertatuko denaren zera, ez? Bai, adi momenturo, batez ere, musikarien artean, zer gertatzen da, egon behar gara adi, ez? Bokaitza zer proposatzen da. Eta gero entzuteko aldetik, ez dut uste dani musika bat egon behar zarena horrela, ez banago adi, lan 100% ezin dut disfrutatu, ez? Ez da kalako exigentzia, nik uste dut politxe dela. Batzutan adi egoteak relazionatzen dugu tensioarekin, adi egon behar gara. Eta nik uste dugu gehiago dela, niri kostatzen zaidan gauza bat, asko baina da, momentua bizi, adi egon da hori, egotea momentuan, ez? Eta igual hortik gehiago adi egotearen tensio horretatik baino, ez? Julenek jotzen duen linea edo lerroa, berea eta neurea, eta behar du horrek jarraitu ahal izateko kontatzen ditugun gauzak, behar du hori lehen esan duan, aktibo izatea entzulea. Ni banen bilen, danok ibiltzen garen moduan, etxean material bat egiten, kontrabajurako erdi harik eta erdi, zera batzuk, ideia batzuk edo lantzen, eta halako baten, behin hasierregaz berbetan, uste dut igeldon izan zala, eta komentatzen, igual geratu gintezke egunen batian, azteko bion artean hor, zera ideia hoiei edo forma emoten. Eta gogoan daukat hasieran izan zala, gehitu genion ere pedal batzuk, eta nik uste dut argi ikusi genuela momentu baten, hirukotearen formatua edo egokien azala. Eta behin hori erabakita, iaia hirukotea eta Julen etorri ziren alkarregaz. Musika honek daukana da, egunero desberdina dela, eta orduan, nahiz eta diskoaren, mamia euki, hori, lehen momentuaren edo zeraren freskotasun hori. Diska da pulbete izoztutako momentu bat, baina benetan trizakekin gozatzeko zuzenen ikusi behar da nola sortzen den historia bakoitza.